Eta 8. kapituluarekin jarraitu dut. Orain hemen liburutegi baten gaude, eta bitxia da, baina batzutan liburu batzuk uztea ez da erraza izaten, nik ez dakit zuek ohitura daukazue liburuak uzteko, edo Nik bai. lagunei. Bai. Bai. Begira, hemen dago lagun bat, liburu bat itziko dutzat. Niri zaila egiten zait liburuak ixtea, eh? Bai. Claro, zuk idatzi duzu poema. Ez, baina hala ere besteak ere bai, eh? Zaila egiten zait. Ez, nik liburuak utzi egiten ditut, bai. Zaila da liburu batzuk lagatzea, zaila da bizitza oso bati edo maitaloi bati azken giltza buelta ematea bezala. Zaila da, zaila da. Dagoeneko liburu ez baduzu maite, zaila da. Beste hobe aurkitu arren, nekatu bazaitu ere dagoeneko. Zaila da, zaila da, zaila da, zaila da. Mesanotxean izaten ditut bolada txiki batez doloaldia. Hasierako gauean azalean min sentitzen dut doloaldia. Aldian. Eta begirada iskorretan min, argi bako presentzian min, apal batean hauts eragile bilakatzen. Zaila delako, zaila delako, liburu batzuk lagatzea. Mesanotxean izaten ditut bolada txiki batez dolualdian. Hasierako gauean azalean min sentitzen dut dolualdia. Mesanotxean izaten ditut bolada txiki batez dolualdia. Hasierako gauean azalean min sentitzen dut dolualdia. Dolualdian. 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 Itxoin, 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 itxoin. Editatuko dut, lasai. Ze irakurri behar dut dana? Titulo barik. Zeruari bega... Oi. Itxoin, stop. Zeruari behatu gabe esan duzu. Gau honek ez du izarrik. Zeruari behatu gabe erantzun dut. Zertarako behar dugu izarrik? Oso ondo, Alexander. Pues sí, te has puesto un... Ah, no, pues le daba otro toque, ¿no? Bai. Dramático, ¿no? Más... Garajearen sarrerak gargantuaren ahoa dirudi, argirik ez. Hirugarren pisutik behera ilunago eta beroago, autoa laugarrenean. Isiltasun beldurgarria sumendiaren magma goria da, jenderik ez. Zutabe bazterretik norbaiten eskua azaldu da. Sakelekoan 112. Ez lekuetan ezinegonak irudikeriak sortzen ditu. Oinotzak entzuterakoan ileak erasotarako sut paratu zaizkit. Arnas estuka gora. Larrialditako telefonoan zegoenari beldur naizela esan diot, norbait atzetik dudala. Gizona da? Ez, ez dut inor ikusi, baina atzetik entzun dezaket, esan diot poliziari. Atzez atz, koordinatu, latitude, helbide, hiri, esan zitekeen dena kontatu dizkiot. Bidean gaude. Distantzia laburtzen. Gargantuatik irten eta haize hotzak mankatu nau. Arnas arazoak. Poliziaren autoaren arrastorik ez. Ez dakit gelditu edo ez. Bai da espazio nahikorik bizi izandako dena gordetzeko. 2,5 gigabait. Garun kontuak. Kuskusatuz gero, 11 elementu dago gure baitan. Gogoan ez ditugun gertariak non gelditzen dira? Gogoan ez ditugun gertariak Zein non leku gelditzen duteak dira? orduan? Gogoan ez ditugun gertariak. Ahanzturak leku hurrupa duteak ditu orduan? baditu, bizipen lez Ahanzturak harrapatu baditu bizipen lez ditzakegu. Iragan al dira? Iragan al dira? Iragan al dira. Halako batean, norbaitekin edo zerbaitekin egiten duzu topo. Eta tupustean, barruko ateak zabaltzen zaizkizu. Gogoan ez ditugun gertariak non gelditzen dira? Gogoan ez Zein ditugun leku gertariak non orduan? gelditzen dira? Gogoan ez ditugun Zein leku Ahanzturak duteak hurrupatu orduan? baditu, bizipen lez Ahanzturak hurrupatu har ditzakegu? Orduan. Bizipen lez har Iragan al ditzakegu? Ahanzturak hurrupatu baditu. Iragan al dira. Bizipen lez har ditzakegu. Iragan al dira. Gogoratzen ez zenuen gorputzaren aspaldikora zoaz. Gomutek boza eskatzen dute. Zuk ez diezu eman nahi. Handik ihes egin nahi duzu. Zure orainean lubakia egin. Gogoan ez ditugun gertariak non gelditzen dira? Gogoan ez ditugun Zein leku gertariak non gelditzen dira? Gogoan ez ditugun Ahanzturak hurrupatu gertariak non baditu, gelditzen dira? bizipen lez har ditzakegu? Ahanzturak hurrupatu baditu, bizipen lez har ditzakegu. Iragan al dira? Iragan al dira. Okerrena da, 2,5 gigabaitezko memoria, zuk uste baino espazio gehiago dela. Eta etengabe ari dela babeserako kopia egiten. Txokolatea epel gustatzen zait. Magma lez banatzen zait gorputzean. Zilborra hartzen du txokolate ur jausiak eta auriolak sortzen ditu. Zilborretik bera, pubisera, biziaren hastapena hartzen du. Tatuajeak egiten dizkidazu atzamarrarekin. Mendi aldapatsuren bat goratzen hasi zara. Goxo azaletik gero estutzen joateko. Sumendia esnatu da, eta zure mingaina aseezinak bidean barrena galdu nahi du. Gorputza gautu egiten da, eta esnatu, eta eztanda egiten du. Idunera erbesteratu nahi duzu, belarria hartu duzu ostatu eta xuxurlatzeari ekin diozu. Sumendia gori, magma hedatzen ari da, eta ni eguzki bilakatu naiz. Bai, nahi duzu? Bai. Gorria ala bestea? Gorria. Zarratu itzazu begiak eta zabaldu ahoa. Zure atzamar eta fruta nahastu egin zaizkit ahoan. Egunik dirtziratuenean ere hotz egiten du. Zeruak arrakal ikusezinak ditu. Harmoniak badaki zeozer anabasaren ernamuinaz. Ikusten ez bada ere, monstru bat bizi da urpean. Eta zu, hala ere, pozik bizi zara. Neure baitako kobazuloak makurrak dira. Laiotzak. Argibakoak. Haragia zulatzen du isiltasun itoaraziak. Nire barreneko leizeek habia egiten duten zomorro zaharrak dituzte. Neure haragiak elikatzen dituen izaki mikroskopikoak. Katakonbotan gorpuzkinek odola arrailtzen didate, arraildu, ez zelango zurikeria barik. Ni ere ibiltzen naiz lurrazpi hauetan, neure burua aurkitu guran. Gako barik ez dago sartzerik. Ate osteko mundu miresgarria galazota daukat dagoeneko. Jada ez naiz Alicia. Kito karrajo desorekatuan sokasaltoan ibiltzea. Oinek hazteari utzi diote. Eta honezkero ez dira eskailera maila estuetan sartzen. Akabo egurraren intziriak gau hotz eta ilunetan. Finito misterioak. Giltzarik ez. Nori kontatuko diot badela goiko pisuko eskumaldean Aliziaren sekretua gordetzen duen gela urrun bat. Imajina dezaket katutzar zaharraren begirada mesfidatia lastoak estalitako behearen gainean. Irudika ditzaket itoginak hodiei kantari duduba, duduba. Eta umelaren usaina. Ametsak arrailtzen zituzten saguzarrak, koxkox egin barik gela barruetara sartzen ziren izpirituak. Hori, baino ez baitzait geratzen. Dagoeneko, ez naiz Alicia. Ni naiz, neu baino ez. Beldur eszenikoa. Eskaileraren lehen mailan. Ni. Adorearen zain. Ni naiz, neu baino ez. Ezpata eskuetan, heroi izan nahi nuke. Ni naiz baina. Neu baino ez. Ni naiz, neu baino ez. Eskaileraren lehen mailan. Kemenaren zain. Dagoen hauxe berau. Neu. Neu naiz. Neu baino ez. Neu. Zeu. Neu. Zeu. Neu. Zeu. Neu. Neu. Zeu. Neu. Ni naiz, neu baino ez. Neu baino ez. Heroiak daramatzenak betiko doaz. Gomuta gelditzen da soilik. Ahanzturaren beldur naiz. Usain zehatz bat, ahots bat, esku horiek. Gomuta gelditzen da soilik. Ahanzturaren beldur naiz. Ahanzturaren beldur naiz. Gomuta gelditzen da soilik. Ahanzturaren beldur naiz. Dena zeharkatu dezakeelako. Gomuta gelditzen da soilik. Ahanzturaren beldur naiz. Baita zu ere. Gomuta gelditzen da soilik. Ahanzturaren beldur naiz. Eta zurekin neu. Gomuta gelditzen da soilik. Ahanzturaren beldur naiz. Ekaitz egunetan existitzen ez den errealitate batean esnatzen naiz. Umel dago gela, eta zorua ozeano bilakatu du. Hemen bizi naiz, hemen nago, ni al naiz. Etxeko zolaz jabetzen hasi naiz, karrajo barrunbeko argiaz, leihoaz eta handik at dagoen munduaz. Entzuten dut euria txak-txaka kristalaren kontra, eta ez dut irten nahi. Erditu berri itzartzen naiz egun euritsuetan, odoleztatua, hotz eta errati. Niri ez dagokidan mundua da, baina ni naizen mundua. Paisaiaren gainean norbaitek pintatu nau, gorputza eta begiak marraztu dizkit. Dena zait arrotz. Dena. Karrajo barrenean dagoen argi hori izan ezik. Gustatzen zait. Gustatzen zait zeru urdin urdinean gonbidatuta ez dauden laino lotsatiak agertzen direnean, umetan egiten nituen marrazkietan lez. Iparreko haize leunari aurrez aurre begiratu eta aurpegia gozaratzen didanean. Gustatzen zait. Gustatzen zaizkit egunetako ahots zalaparta artean gailentzen den xuxurlatzea, zapore gaziak zure ezpainetan. Gustatzen zait. Gustatzen zait zerutik gora doan hegazkinak uso pasan balego legez, urdintasuna arrakaltzen duenean. Itsasoak eguzkiari begiratu, eguzkiak itsasoa, eta urrezko konkorrak erakutsiz, dirdir egiten duenean. Gustatzen zait. Gustatzen zait egun buruzurietan desokupatutako edozein hondartzatan okupazioa gauzatzea. Ilunabarreko isiltasun unatuak eta argi astigmatikoak suetena sinatzen dutenean. Gustatzen zait. Gustatzen zait eskailerak behera egitea, amaierarik ez duten osteratsuak, sokasaltoak, kafegin berria, oinutsik ibiltzea. Gustatzen zait. Oinazpia minduko ez didan lurraldean barrena ortozik munduaren gaineko zanpa-zanpa. Gustatzen zait. Olgatze geometriko auskalokoan sorturiko gerizpeak babes ematen didanean, gustatzen zait. Gustatzen zait. Gustatzen zait. Gustatzen zait. Arrastiko 3:00 guztiek ihesari ematen diote autoetako gidarien dunbotxa. Kale hau abandono gorrienean gelditzen da. Semaforoa gauzarik absurdoena bilakatzen da. Baina orduan, bizikletan doan mutikoa harrapatzen du auto galdu batek eta mundua gelditu egiten da segundu batez. Erditik egiten duen pitzadura hori biziaren mapa, bizitzaren marra. Eternitatea bezain luzea, mutur batean hasi eta beste muturrean amaituko da. Zigi-zaga doa lerroa, bizitza lez. Une batzuetan sakonago, besteetan aldiz sakonegi. Bazterreko marrak, utzitako zidorrak, inoiz hartutako okerrak eta deskubrituko ez diren aukera galduak, aukera utziak, ez ezagunak. Mendizkak poz uneak dira. Minak bezainbeste. Esku helkorra da, bihurria eta amultsua. Edozein gorputz marraz dezake esku honek. Bularrak, bizkarrak, zilborrak, gustatzen zaizkio luzerak, zabalerak eta hondamendi naturalak. Gustatzen zaizkio korapiloak, orinak eta ilea. Han urrunean, atzamarrak 5. Jostariak eta borrokalariak, gorago atzazalak, edozein eskuk behar duen tontorra. Tarteko arraiak, iraganeko orbainak dira, bizikleta erorketa eta lezio hondarrak. Hauxe duzu nire eskua. Hau neurea. Eguzkiak itsutu dizkit begiak. Azoka giroa. Itsas beheran, kaioak nare uretan. Alda-maldaka doaz erreka bidean. Haize bufadak goratu dit gona. Kantoiari buelta eman diot. Semaforoa berde. Itsu kopoi saltzaileak jai du. Turistak. Sabaiak. Klik. Eraikinak. Klik. Dendak. Klik. Elizak. Klik. Kaletako plaka. Klik. Kaleen hezurdurak aztertzen dituzte. Klik, klik eta klik. Domeka goiz bat udaberriko izpipean. Hileta oharra eliza sarreran. Ez dut hil dena ezagutzen. No click. Egun batzuetan, kale erdia, tipuz tapastean abaildura. Esku batek ukitu nau. Irribarrea agertu nahi dut, baina ez dut asmatu. Laihotza da dena. Odolak higatu dizkit barruak. Izotz kandelen laberintuan naiz. Errepide makurra sortzen ari zaizkit zainetan. Bultzada bat eta beste bat, oxigenomania. Oinez hasi naiz, beste sakakada bat, desoreka hau naiz, sorabiak hartu dit begirada. 36 graduko izaki artean hotz egiten du gaur. Sekuentziak. Lo gelditu zarenean, leihora hurbildu naiz. Negua da. Beiraren hotza gorputzera itsatsi eta dardar bizkor batek harrapatu nau. Ez dakit zenbat denbora eman dudan horrela. Eta gero, zu. Hain bero, zu. Bizkarrean sentitu dut oihan basatiaren sarrera, zure besoak naizen dena zeharkatzen, eta eskuak nire bularrak xamurki estutzen. Zerbait xuxurlatu eta irribarreak ihes egin dit. Eta hotza joan da. Ez lekutik. Arrotz itzarri naiz gaur. Zurea ez den ohe batean esnatu zaitezkeen bezain urrun. Goratu eta ingurura begiratu dut, neure baitan zerbaiten xerka. Neu egiten nauen edozeren bila. Mesanotxea, tiraderak, koadro hori, liburua, aulkia, nireak dira antza. Ez ditut ordea neure sentitzen. Sentsazio deserosoa da, lekuz kanpotzen zaituen hau. Sukaldea ere beste norbaitena iruditu zait eta ez dut azukrea aurkitu. Ura hartu dut. Begiak zarratu eta edan egin dut. Begiak zabaltzerakoan, puzlean dagokidan kokagunean nengoela pentsatu dut. Baina ez. Lekuz kanpo jarraitzen dut. Olga dezagun galtzera. Soinekoa askatu eta galduko ditut lotsa guztiak. Oinetakoak kendu ahala, gal ezazu zuk hasierako beldurra. Galduko dut. Zapatak emeki emeki kentzean, galduko ditut hesitzen nauten keria denak. Gal itzazu astiro, zuzarin horiek guztiak, eta lurrera ezazu alkandora. Galduko dut, galduko naiz. Mendiko gaitzari gailenduko natzaio, eta zure hormatik gora eta behera egiteko gertu nago. Aldendu itzazu orbainen sorburua praka kendu bitartean. Galduko dut, galduko naiz. Galtzen baduzu. Suntsituko dut azken gotorlekua, eta gal itzazu zuk begirada lausotzen dizutenak. Galduko dut, galduko naiz. Galtzen baduzu, galtzen bazara. Bizitza. Goizeko 7ak iratzargailuak dio. 10 gradu dagoela. Ipar haizea eta zirimiria. An official announcement of his death was made on David Bowie's Facebook page. It said that David Bowie died peacefully today. Futbolak segitzen du albiste izaten. Batzuek galdu dute, besteek berriz irabazi. Ekonomian adostasuna erabatekoa da. Denok galdu dugu. Danke. Danke für die überwältigende und tatsächlich bewegende Welle spontaner Hilfsbereitschaft. Danke. Dutxa hartu, armosua jan, aterkia atera eta kalera. Autobus geltokia hutsik dago. Inork ez du inora nahi. Kontainerrean kuskusean ari zen gizonari zaborra botatzeko baimena eskatu behar izan diot. Poltsan baliagarria den zerbait ote dagoen galdetu dit. Ez, esan diot. Baina aiko-maiko gelditu naiz. Nire zapaten hotza berbaldun bakarra. Begiak lo daude. Kokatu ezin dudan aurpegi ezagun batekin egin dut topo. Agian inoiz kontinente izan zen nire bizitzaren mapan, behar bada planeta txiki bat, ziurrenik hiritar soila. Привет. До свидания. Спасибо. Bizitza ondo diodakidan galdetu dit eta txatxukeriaren bat erantzun diot. Joan egin zait eta ez diot esan mundua gaur iluna dela. Ateak gustatzen zaizkit. Egurrezkoak, kolorezkoak, burdinazkoak. Zenbat eta handiago, orduan eta liluragarriago. Gustatzen zaizkit ate irekiak. Ozeanoa iradokitzen didate bere emankortasunean. Lozorroan. Beti berpiztuko gaituen naufragioen zain. Maite ditut zirriztuak uzten dituzten ateak. Tentagarriak. Irudimena pizten hasi zait, argiune estuarekin. Baina ororen gainetik, ate itxiak atsegin ditut. Ate itxi denen atzean, zabalduak izateko beharra dagoelako. Desioa. Ateok deiadar ozena egiten dute. Ate itxiak. Zabalduak izan arteko misterioa. Eguzkitara paratu ditut oinak, Eta hotz jarraitzen dute. Umela nire baitan. Izotz bidea egiten ari da. Inoiz ez dizut esan beldur naizela. Iluna datorrenean, Euripean, edo hondartzetako abandonuan. Orain handiak ditut gorputzarrari eusteko. Eta hala ere, maiz, Maiz, berauek ere ezin diote bizitzari eutsi. Bakarrik egoten ohitu naiz, baina lantzean behin etxea zeharkatzen dut konpainia egiten egingo didan marmolaren baten bila. Animalia formako itzalak egiten dituzte behatzek. Eguna Aitzen. Ari da. Danke. Danke für die überwältigende und tatsächlich bewegende Welle spontaner Hilfsbereitschaft. Izeko artista hark paiaso bi pintatu zizkidan, umetan. Gurasoek ohe aurreko horman eskegi zituzten. Beldurgarriak ziren paiasoak. Gauero, begi margotu haiek mehatxatuz begiratzen zidaten. Amets gaiztoekin oheratzen ikasi nuen. Nerabezaroan, paiasoak hormatik kendu nituen. Eta kutxa batean ostendu nituen. Urte asko geroago, gela hustuketan aurkitu ditut izua eragiten zidaten paiasoak. Izekoren bizitza hiltzen doan honetan. Eta ez dakit zer egin paiasoekin. Itsaso urrikalkorik ez da gelditzen. Galarrena hondarrak eguzkiak irentsi ditu. Basamortu bilakatu da mundua, eta zuk, oraindik ere, belauntziekin egiten duzu amets. Txango izango bazango. Aromaren estoldetan lukezturik nago. Txango izango Inguruan bozak aditzen ditut. Txango Eta hitz zenbait katramilaturik gelditu zaizkit. Txango izango baztango. Txango izango baztango. Baztango. Memoriaren sastraka kendu ahala, bere berea duten zentzua galtzen doaz. Txango izango Eta orduan galtzen ditut hitzok. Izango baztango. Berba oro. Txango Eta neurri batean baztango. Neu ere Txango galtzen naiz. izango baztango. Txango izango baztango. Kilima gozagarria sortzen dit eguzki izpiak, izter eta besoetan. Hondarraren epelak lurrera hinkatu nau. Itsasoaren soinua, palmondoak eragindako haizezka eta gero, zu. Bazka bila zatozen basatia. Dena izan. Baina deus ere ez. Bizitzak inurri lana egiten du norberara apaltzen, makurtzen. Oinazpiratzen. Bizitza eta bere simulakroa. Ernegazioak irabazitako lurralde bilakatzen hasi maiz eta jabetu ez. Edo bai. Premia eta nitasun oro ahaztu eta besteenak jantzi. Gutasun horretan norbera aurkitzearen simulakroa elikatuz. Bizitza eta bere simulakroa. Desioak urdundu. Amatatu. Baztertu. Mututu. Ukatu. Suntsitu. Bizitza eta bere simulakroa. Soilik liturgia masiboetan inork ez dezan esan utzi egiten zarela. Bazoazela. Neurririk ez duzula. Kontrolik ere ez. Sasi pasioa ixotu. Bizitza eta bere simulakroa. Hiltzen zoazen kontzientzian jausi barik, apurka-apurka hiltzen joan. Oxigenoa galtzen doan supustekoaren antzera. Herioaren bisitarako zimur-zimur egindako arima besterik ez geratzeko. Bizitza eta bere simulakroa. Jakin-mina. Drogatokiaren atarian umelean jezarrita dagoen gizonak zerekin egiten du amets? Ziringa ala kafe beroarekin? Jakin-mina. Bigarren pisuko atsoak ordu txikietan beldurrik sentituko al du? Jakin-mina. Aldamioetan jauzika dabiltzanek zein mendi esturekin egiten dute amets? Jakin-mina. 70etik gorako bikotearen oheko zein tokitan egoten da pasioa? Jakin-mina. Hegazkin bidaiariek non emango dute gau hotz hau? Jakin-mina. Ume txikiaren ametsetan mamurik zitalena zein den imajina dezakete gurasoek? Jakin-mina. Bizitzaren hustasunak benetan bete litezke? Jakin-mina. Desorduetan esna dagoen beste norbaiten pentsatzen al du mundua handiegia dela, bakardadea gordinegia eta poema bat izan litekeela geratzen zaigun itxaropen bakarra. Inork zehaztu al du bidearen luzea? Badago jausi barik ikasi duen norbait? Bizitza maparik ba ote? Zenbat milimetro behar dituzte zure oinek? Bide bazterreko belartzetan ba al da maitasuna zer ote den dakien mamutsarik? Arkaskarrek sentitzen al dute zorabiorik? Oxigenoak badaki biriketako bidearen latitudea zein den? Hango gerizpe hori benetakoa da ala nire buruaren traizioa? Ipurtargien argirik edo izarren dirdira txikerra ere ez dira azalduko gau luze honetan? Ikur-makurka doan bide honek non du, baldin badu, atseden gunerik? Atseden gunerik baldin badu, ikur-makurka doan bide honek non du, ez dira azalduko gau luze honetan? Ipurtargien argirik edo izarren dirdira txikerra ere, ala nire buruaren traizioa? Hango gerizpe hori benetakoa da? Oxigenoak badaki biriketako bidearen latitudea zein den, arkazkarrek sentitzen al dute zorabiorik. Maitasuna zer ote den dakien mamutsarik, bide bazterreko belartzetan ba al da, zenbat milimetro behar dituzte zure oinek? Bizitza maparik ba ote? Badago jausi barik ikasi duen norbait? Inork zehaztu al du bidearen luzea? Babeserako kopia egin behar dut. Noiz bihurtzen dira jazoera gomuta? Oroitzapena eraikitzen ari naiz. Oroitzapena Laster, eraikitzen ari naiz. Ez dakit noiz, desagertuko da dena. Babeserako kopia egin behar dut. Oroitzapena eraikitzen ari naiz. Zer gordeko du nire garun kapritxosoak? Nola eraldatuko du izan zena? Zer utziko dit? Babeserako kopia. Oroitzapena eraikitzen Zer ahaztuko dut? Babeserako kopia egin behar dut. Ormatzar hau oroimenaren mugarria al da? Babeserako kopia egin behar dut. Agian dagoeneko ahazten hasia naiz. Oroitzapena eraikitzen ari naiz. Babeserako kopia egin behar dut. Joango gara. Bueno. Eskerrik asko. Hala goiza. Eskerrik asko. Asko.